timen papera egingo dut. Kaixo ni Mara naiz eta Tomen papera egingo dut. Kaixo ni Valentina naiz eta Pinken papera egingo dut. Aserio eta bitximua! Baso guztietan ez zegoen Timen eta Tom baina tximu bihurriagorik. Ez da Tinka aseria, argi eta mantxurragorik. Goiz batean Timen eta Tom bihurrikeri bat egitera joan ziren. Amako esan eskuteko arriskuania daudela eta gizon emakume biziderako. Egun hartan ez zioten jaramonik egin. Tom, zergatik ez gara joaten hor kanpoan zer dagoen ikustera? Baina anak esan zigun ez ateratzeko arrisku handiak daudela. Tira eta momentu bat izango da. Goazen ba. Eta honela leku ezagutzen ez zutenak juntziren gizakiaren lurretara. Egun hartan berante egiten zuen eta bazkal ondoren gizon emakume etxean zesta botatzen ari ziren bitarteak timetatu. Isika bere etxera hurbildu ziren. Begira, Tom, begira, zer dagoen etxe horren leihoan. Ene gazta bat, ze itxura! Entzun, Tom, ni etxera hurbilduko naiz gazta hartuko dut eta distribuzioan aterako gara azora. Ondo da! Leiho ondora hurbildu zen, gazta hartu Tomi baz eta ziztu bizan atera ziren gazta. Guazen, Tom, zer gozara? Arnaz eskule iritsi ziren tximua, baso argune batera. Zuaitzen bor batean eseri ziren eta esketan jarri ziren. Baina Tom, nola bururatu zaizu gazta lapurtzea? Nik ez dut lapurtu, leiho batean zegoen eta hartu besterik ez dut egin. Baina tintxuratu ez zara gazta hori ez da gurea. Berdin da, gure bazkaria izango da. Orain banatu egingo dut. Tira, banatu egingo dut. Bi zati berdinetan. Baina berdinak ez, zu beti baldiena hartzen duzula. Hori ez da helburua. Bari, 2 Arrauz, hori. Ez duzu ikusten nire zatia txikiagoa da. Nire pixkat handiagoa da, ez exageratu. Eta honela, bitximuak ez zeuden ados jarri beti bezala. Timetaton liskarrira hasi ziren eta azkenean borrokan. Bakia, zer gertatzen da horrela joka ibiltzeko. Atzera ematen duzue baina larik gabe. Begira, gazta banatzen ari ginen eta Timek beti bezala zati handiena hartu du. Hori ez da egia, ukaben garantamen didazu gainera. Zer beste bat nahi duzu? Nahikoa da, ez dakizu institutuako tximuak bezala ibiltzen. Nola nahi duzu arazoa konpondu lasaiago, neu konponduko duzu eta arazoa berehala gainera? Ondo baina nola? Begira honela konpontzen dago. Ea, zein da zati handiagoa? Hau, orduan zerretzen. Kratz. Eta konponduta. Bai, zerretzea geratu da. Da handiagoa ez. Ez dago arazorik hainkadatxoa bat Kratz eta Kinki ene bada. Orain da handiagoa ez dago arazorik hainkadatxoa orain ez hori. Baina orain ez da gaztarik geratzen. Jakizintzan ere sekulako lana bizatiak berdintzen. Timetaton txindututa zeden pinkazeria gazta kendu ziren. Ziren eta hona egin zuela kinezioak. Tom, guazen